Milioi bat eta 400.000 pertsona daude kongresuan eztabaidatuko den herri ekimen legislatiboaren atzean. Urgentzia tramitatuko da eta martxorako legea onartuta egon daiteke. Jakin beharrekoa, lege horrek oinarrizko ekimenaren edukia errespetatuko duen ala ez. Aldaketak izango dira inolako dudari gabe, baina nik ez dut uste mamia aldatuko dutenik. Aterako den proiektu asko leunduta edo aterako da. Ekimenak etxea ordainetan emanda kitatu nahi du, bankuarekin dagoen zor hipotekarioa eta neurri hau kasu guztietara zabaldu nahi du. Baita orain arteko hipoteketara ere. Ez tarraza izango onartzea, bankuen balantzeak eta finantza sistema bera arriskoen jarri gabe. Horrek neurri batetan ekar ditzake ja berez nahiko jota dauden banku batzuen kasuen, ba berriro kapitalen edo gainez baliabide publikoen injekzioaren beharra. Eta orduan, ba bueno, daukagun gaur egun dagon finantza Espainiako finantza sisteman dagon arazoa handitu ditek. Errazago izango litzateke erdibidetik joatea, etxea ordainetan ematea, kasu jakin batzuetara mugatu edo hemendik aurrera bakarrik baimendu. Etxegabetzei buruzko herri ekimenak indar berria eman die proposamen hauei. Kongresuko tramitaziotik onik ateratzen bada, aukera izan daiteke beste ekimen batzuetarako. Eta espero dugu parlamentuen aldetik jarrera berri bat izatea eta behintzat haien burua behartuta sentitzea herri ekimen batek proposatzen duena duenari edukiari zuzenean aurre egiteko, bereziki hau bezalakoan herri ekimen batek atzean jende asko dituenean.